Argiaren podcastak. Egon Harria, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri entzule, Egon Harria saio berri batara, gaurkoan aguakatea zitze egingo dugu, eta guk esan beharrik ez dago, aguakatea oso jaki estimatua dela jakiteko. Gaur egun aguakaterik osaltzen ez baduzu, ez zara osasuntxuen klubean onartua. Izan ere, koipe asko dauka, koipe ona delakoa, kolesterola murrizten du, aberatsa da fibra, potasio, azido foliko eta beste hainbat elementutan, eta garrantzitsuena oso urrutiko fruta exotikoa da. Mexikokoa da jatorriz eta handik importatzen dugu, gutxi importatan normalean, horrek ingurunean dituen eragin guztiekin. Gaurkoan ez gara Mexikora joango, hemen, Euskal Herrian kokatuko gara, eta horretarako Ainhoa Larrea dugu gurekin, ongi etorri Ainhoa. Eskerrik asko. Frutazalen elkarteko kidea, Urnietan duzu baserria, eta bertan, hektarea bat aguakate, zazpiren arbola inguru jarri omentuzu, badira batzuk, Bai, alaxea bai, badira batzuk. Nola eta nokorretu zitzaizun, zazpiren arbolarekin hastea, edo, peintzat aguakaten mundu honetan sartzea? Nik proba iteko gogoi betidan ikan izan dut, landare mota ezberdinekin probak iten ibili izan naiz, eta aguakatean historia hau baneukan gogoa probaiteko, baina, gehiagire etziaten laguntzen gai honekin oso kanpokoa ikuste zuten, ez zuten oso bideragarria ikusten etxian, baina, gero enteatu nintzen, baziela lesakaldian, da batzuk jarri zutenak, desan gauza batak etarin ondo etortzia, baina lesakan etorre behar baldin baue, Urnietan zeatikan ez. Eta, nahiakin deitzei non, eta probaiteko, 150 landare jarri genitun, zeren gu sagardo-sagarria dedikatzen gea. Baina badeu lur bat, hor oendikan landatzeko edo da ona, eta ez genekin ze jarri, eta dena sagarra jartziare arriskatu xamarra iruditzen zitzaigun, ez? Izurriteen bat, zer gauza etorri ezke hori, beste zerbaitekin probein beharra zehola. Beiratu genuen, kiwila, eta beste gauza batzu, sagarra eta bar, baina azken batian erabaki genuen probaitia landare batzukin. Eta 150 landare hori jarri, eta ikusi genunen lehenengo negua ondo pasazuela, eta etzala bat bakarrikaneak atu hotzakin, esan genuen, jasta, soluzioak hau hemen asuntuei aurreiteko, eta aguakatia. Lehen paus hori ere, arriskatua aipatu duzu sagarra jartzearena, baina agian aguakatearekin hastea ere izan zitekeen, ez? Ez da gaur goizeko kontua aguakatea jaterena, baina ez daude hainbesteko izlere Euskal Herrian. Ez da egit noiztik Euskal Herrian bertan zenbaterainoko historia duen aguakateak ere landare bezala. Hombre, landare bezala leku puntualetan, esango genuke, kostaldian badaude, zuaitzak, urte desente dituenak, ez? Badaude batzuk ezagunak dianak, 100 bat urte dauzkatenak, 40 bat urtekoak, Urnietan bertan badaude 20-25 bat urteko arbola batzuk. Kostaldeko herri gehienetan badago arbolan bat beste, eta ondo emateuna. Baina produziorako nidakitela, getarin uste daola bat, urte desente damazkina, entzun da dakatenez 30 bat urte damazkina arbola batzukin, eta gero gainontzian jarrita daudenak denak dia gaztiak. Ekoizpenak, guendikan produzioan hasi eztienak, 3-4 bat urte gehien ez dauzkatenak, eta behar bada besten bate hongoan, nik ez dakitena, baina nik dakitenez, 4 urtetik berako ekoizpenak dia jarrita daudenak. Zer da, kostaldea egokiagoa, getaria ipatu dugu, lesak ez da kosta-kosta, baina gertu xamarrere geratu daiteke, Urnieta? Bai, hor oso limitantia izango litzake hotza. Zeren gelakin asko sufritzeu, hiltzea iristen dira gelakin. Badaude, kontuatu geha, badaudela variedade batzuk oso ondo aguantatzeuenak hotza. 4 gradu zeropea arte edo ondo aguantatzeuenak, eta 4 gradu zeropea nahiko barrura sartzea Gipuzkoan, ez da leku askotan izaten 4 gradu zeropetikan, baino gainontzeko variedade gehienak, zerotik bera
gutxi edo denbora gutxi zaguantatzeue. Orduan, bai izango litzake nahiko limitatia, kostan kilometro batzuk, gutxi batzuk, barrua. Hori galdetu nahi dizut, hotza ikusten, pentsa daitekena dintzat, arerio nagusietako bat hotza izango lukeela, hala ere beste, fruitu batzuekin ere egiten dena, barietatekin jokatzea izango da, ez? Egongo dira batzuk, hotza hobeto eusten dutenak, ez da, bestelako egokitasun bat edo, lortu dezaketenak barietatearen arabera. Zuek hor egiten duzue lanik edo probatu dituzue barietate desberdinak? Bai, nik barietate ezberdina dazkat. Dazkat bai zaina mota ezberdinak, 5 edo 6 mota badazkat. Lur mota ezberdineta eta bai temperatura edo bai ezetasun ezberdinak aguantatzen dituenak. Baina, karo, inda dauden ikerketa guztiak eta dena Malagaldian inda daudena dia, orduan... Hemengo klima iguala da? Ez da oso antzekua. Baina, hemen probatu gabe daude. Orduan, ni hasi nintzen ere, jakitearren, zeintzan landatzen segi behar nuno iateatzeko, jarri nituen ezberdinak. Eta, guaina igea, diputazioakin hitzeiten egea, itekotan, entxegu bat itekotan, Gipuzkoan 3 leku ezberdinetan, landaketa bat eta ikusian bertan, leku ezberdinetan ze portaera daukan, zain mota bakoitzak eta variedade mota bakoitzak. Aipatu zuek hektarea bat jarri duzuela, Gipuzkoan beste 3 lekutan entxegu hori egiteko, badaude beste ekoizle batzuk produkziora bideratuta? Bai, badaude. Nidakitela bai Izarnazabalen, Getarin lehen aipatu detena aparte beste batzuk ere badaude, Irunen, Urnietan ere beste bat badago, Oiartzunen ere bai, leku ezberdinetan geroztak gehiago jartzen hasi da jendia bai. Aguakatea aztertu dugunean urpremi haundia omen dauka. Hone ekarreta, eta ez izan da bertako landare bat, edo bertara egokituta dagoenik ere orainik ez dakigun honetan, izan ditake inguruko landarei ura kentzea edo lehortzea inguruak alako urpremi handia balin baduka? Momentua meintzatez. Gero aurrea begira ikusi behartze gertatuko lizaken, zeren klima aldaketa dela eta bat eta beste. Baino momentu hontan aguakate landare batek behar du sagar batek hainbeste ura. Orduan, sagar bat Malagan aldatuko bagenu, egarri zakatuko litzake, urik emango ez bagenio, eta aguakate hemen egia esan gehiegi, ur gehiegi dakau, euri gehiegi, eta, karo, azkenian arazo bat da. Kentzen lan gehiago orduan? Saiatu beharko genuke, pixkat alturan edo aldatzen, pixkat jontorrian, edo, uroi pixka bat ekiditeko nola baitez. Ez ditezen ito, zeren nik etxian ikusi detena hotzai beldurra, baina azkenian urakin ito indiala. Ezetasun gehiegi jakin, bai. Bai, xomorroak edo ontxoak edo ateratzen zaizkiela, edo ez direla ondo azten? Bi gauzak, izan leike itotzia, ura gehiagiakin, azpilan ura sortu eta ito, edo baitare ezetasun horrek ontxoak sortuarazi eta ontxo horiek akabatu. Aina, baliteke, entzuleren batek esatea, nik aguakatea gozaltzen dut, eta agian jarriko dut arbolaren bat. Zein dira oinarrezko premiak edo, aguakate bat jan, eta ezurratik bertatik atera daiteken horietako haimaika entxego ikusi ditugu lurrean sartu eta ateratzen da. Bai, eta gertaleike, oso ona ateratzea, baina ez dakigun noiz, eta ez dakigun nolako izangoan. Gu badakigu ze jandeun, o nolakoa zeon, ez? O goxua zeon, edo ez? O berdia zan, edo beltzarana zan. Baina ez dakigu haren aurrekoak nolakoa zian, ez dakigu aitaldea, amonaldea, birramonaldea, ez dakigu zeinen aldea ateakoan, eta orduan guk landareik jarriko dugu, baina ez dakigu ez lurran zer resistentzi izango itun, ez aleik emango, eta noiz emango, normalian emango, baina igual hasiko 5 urtea, edo 10 o 12, euskalo. Eta gero behar bada, etzaigu gustatuko, bilduko deuna. Baina normalian onak ateatzea, baina pazientziare behar da, hainbeste urte itxaroteko. Oinarrezko premia behintzat pazientzia da? Bai, derrigorrezkoa. Eta besterik? Bestelanik txertatutako bat aldatuko nuke direktamente,
Bai, ja, egindako landare bat ekarri, landatu, ua goixo zaindu, eta urte pare batea jaten hasi. Hori da, hori esan behar nizun. Txertatu gabeak esan duzu, 5, 10, 12, horiek jakina da beste arboletan ere ala izaten da. Ez da jakina noiz emango duen. Txertatutakoak pare bat urtetara hasten dira. Bai, eman lezake, lehenen gurtien ere eman lezake, Suerte pixkat izan ezkeo lehenen gurtetikan biltzen hasi leike. Baina, badakizu, zer dan zuk bilduko ezuna, ze barietate dan, ze garaitan biltzeko aukera izango dan, orduan, ja, nik uste beste puntu batien zaudela. Hasi berri xamarra zarete, horrenikan merkaturatzen eta ez, baina, bueno, esan bezala, hemen asko konsumitzen da aguakatea, eta Euskal Herrian ez baldin baditugu oraindik ekoizle asko, batzuk bai, eta merkaturatzen da biltzanak, baina orduan nondi dator hemen kontsumitzen den aguakatea? Ba, nik esango nuke, aguakate nazionala esango genukena, bai Valentzi edo bai Malagaldian sortzen dana, oso zaila da hemen bilatzen. Normalian hoi, behaiek esatuten bezala, dirua da onlekura saltze dute. Eta Europan gora aldea bialtze dute. Eta hemen jate deuna, normalian, etiketak behiratzeko zalia naiz nik, kajatan, eta hor beti jartzeu Peru, Kolombia, Ecuador, Marruekos, eta normalien dena kanpotik datorrena da. Naiz eta komertzializadora nazionala izan, bai, espainol jarriko dute, baino ez dauko horrek. Bertako tasunik bat ere. Gero, horrelako produktuekin kompetentzia egitea batzuetan zaila da, ez? Merkaturatzaile oso handiak izan ohi direlako, zuen kasuan, mendik pare bat urtetara edo ikusten duzuena, nola sartu zaitezke merkatuan, edo ze zirkuito posible izan ditzake halako produktu berri batek? Kasu honetan aguakatea izan daitekena, baina beste zer ere... Hombre, nik uste hemen... bide bakarra dela jendeak probatzia, eta behin probatzen baldin bau ikusiko du diferentzi bat daola. Diferentzi bat daola produktuan, zeren ez dauka zer ikusi ikan kanpotik etortzen dan horrekin. Ez zaporez, ez testuras, oso ezberdina dira. Orduan, nik uste hemen naiz eta jendea saiatu eta asko jarri, inoiz ez deula Malaga batekin konpetituko, edo Valentzi batekin, handauden lur sailak ez daukate zer ikusi ikan hemengoakin. Orduan, bertako produktua, bertako bezala saltzen saiatu variedade ezberdinekin urte guztia osatzen, eta kalidadiai garrantzia eman, eta nik uste kalidadiai behira saldu beharreko gauza bat dela, eta ez kantidadiai behira. Eta pentsatu duzu, elaborazioren bat edo izan dute dezaken guk, aguakatea bere horretan ezagutzen dugu, ale bezala, baina beste produktu askorekin, eta adibidez, sagarraren adibidea era itzulita, sagarra jateko sagar gisa saltzen da, baina baita gero elaboratuta ere. Aguakateak baditu horrelako aukerak? Bai, nahiko ezaguna da guacamole edo saltsa izango litzake bat, eta baitare badaude olilua, aguakatien olilua, izugarrizko propiedadiak omen dauzkana baitare, eta gero badaude produkton batzuk, ensaladatako botatzeko perlita gixan ibiltzen dianak, untable batzuk daudenak baitare mantekila tipoa aguakatiak indakoak, eta bai, gauza ezberdinak, eta nik uste behiratzen hasizko gauza gehiori igual bilatuko liakela. Horrek agian emango du, ez? Aukera ere, dibertsifikazioa, edo meintzate ale saldu ezin diren ale batzuk. Bai. Frutekin arazo handia izaten delako, ez? Polita izan behar delako. Oida, ale perfektua. Bai, taila ematez duna, edo kerra dena, edo mantxa bat daukana, edo, salida bat izango litzake baitare hoientzako. Botatzea baino betire, beste produktu bat, bai. Eta aguakateak badu arbolak berak etxain nagusirik, batez ere Valentzia aldean eta oso ezaguna delako, ez? Moska dela fruta eta gixakoak, hemen alakorek ikusten da? Ez, hemen batipat loraldian tripsak edo atakatu lezake, xomorro txiki bat da, eta loraldian horrek atakatzen baldin badillo, justu fruta hartzen nahi dan momentun, kontuatzen zea, aliabea azitzen nahi danian, mantxa erdoil, maltxa bat den moduko txapa bat azaltzen zaiola, eta iruditzen zaizu orduan ateatzen nahi zaion gauza bat dela, baina ez da txikila zanean intzioten pikotazo bat edo koskaizo bat, handikindako mantxa batetik da torrela. Baina, kontrola leiken gauza bat da, ez da larrilla. Gero badaude beste izurte batzuk, baina hemen oendikan ez dia ezagutzen. Bai. Eta laguntzarik, antzeman diozue, norekin etortzen den ongi edo...
kompatibilidadea esan nahi zenuke, Bai. bat besteekin. Bueno, nik eske hemen bat ikusita dauzkaunak, banaka dauden zuaitzak dira. Orduan, gehienek emate dute oso ondo. Eta jarrita bai, nik polinizadore ezberdinak bat bestian tartian sartuta ditut, eta haitzen naiz kontrolatzen, bakoitzak loria noiz irikitzen duen, noiz ez, baino gehienak, nola baita esateko, gure zonan autofertilak bihurtzen dira, gehienak. Bal dago, prozesu honetan eta damakizun ibilbide honetan harritu zaituen zerbait, izan onerako, izan txarrerako, esperotzen nuena, abokatea jarri behartzen dituela pentsatutakoan, eta esan duzunagatik borroka pixka bat egin zenuenean jarri arteko horretan, esan duzula, ez nuen hau espero. Batipat jendean aldaketa. Ze zentzutan aldaketa? Askok erotzat jontzen nindutela, eta, bueno, zugarrezko fantasia zen, ez? Eta gehienek portaero izaukaten ez, esan ez, bueno, noazuaz, abokatea, ze ikusi behar dugu, eta alperrikako lana zana, lehen parraindiaten asko koain landariak eskatu dizkiate. Ez, hombre, pixkat moztu, erosi beste nun bait. Ez, baino, ez mesedez, ekarri ezu, eski ikusi ez zuria gondo daudela, eta ekarri ezu nik aldatutakoak etzaizkit ondo atea, eta ekarri izkiatzu. Bueno, ekarriko izut neriakin batian. Eta bat baino gehiago, lehenengo parraindutenak ez zutelako sinisten gauzontan, eta guain ikusi dutenien, ostras, 2 urte, eta alez beteta dazka honek. Jendian aldaketak. Ni gehien harritu nauna, abokatiakin. Uste zu hemendik aurrera jende gehiago jarriko dituela abokatuak? Bai, ni iruditzen zait hau boom bat izango dela. Bai. Ikusiko dugu, ea boom bat den eta ea ona den. A ber, izan deila, denentzako onuragarri. Hala izan da ila, eskerrik asko Aina Larrea gurean izateagatik, eta, aguakatea pixka bat hurbiltzeagatik bi zentzutan, bai onara eta bai Euskal Herrira ere. Hoi da, eskerrik asko zuei. Eta entzule, zuei ere, Berlin eskerrik asko gurean izateagatik, hauxe izan da gaurko saioa, badakizue, argia.eus eta bizi baratzea atarietan izango duzuela ikusgai, eta baita bestelako plataformetan ere. Hurrengo batalera arte, hemen txotzeko zaituztegu. Ongi izan?